Astelena, bigarren aurre denboraldiko astea, eta jada jokalari ia guztiak daude zubietan, kubo izan ezik. Internazionalak bueltatu dira, bigarren mailan utzita egon direnak bueltatu dira, baina ez da ezer gertatzen ari merkatuan, Markel. Bai, momentu honetan Realaren fitxaketen kontua, bueno, geldi dau. Ez dakigu bazirudien Eki Fernandezen kontua aurrera zijoala, baina momentu honetan, bueno, berriro gilditzu da ez. Orduan gaurkoan, gure lehiakide, zuzeneko lehiakideen merkatua analizatuko dugu, bai altak eta bai bajak. Orduan, hori, bueno, ez dakit, zuzek esun gehitxu, azteko. Realak gaur egun, orain momentuan, astelena uztailak 14 duen arazo nagusia, batez ere fitxen kontua da. Jokalari gehiegi dauzka orain momentuan taldean, irteerak eman behar dira, baina ez du lortzen saltzea. Hor jokalari batzuen izena azpimarratuta dago, ez? Umar Sadik, ez dela Zubietara itzuli oraindik eta gaurko deituta zegoela, esan dute hegaldia galdu duela edo arazoak izan dituela eta oraindik ez dela Bai. bueltatu. Carlos Fernandezen izena hor dago ere, Álvaro Odriozolarena, eta gero, adibidez, zelai erdian egon daitekeen overbookina pixka bat errazteko, ez? Hor izen batzuk azpimarratuta daude eta oraindik ez du lortu saltzea, orduan fitxatzea ere zaila da, ez? Bai, azkenengo urtietan, Olaberen etapa horretan, ez gira inoiz, uztailaren 14 iritsi, fitxaketa bat ere ez egin gabe. Hau da, beranduen indan fitxaketa, Matt Ryanen fitxaketa izan zen, eta ustot izan zela, uztailaren 13an, Hori da, 2008ko atzoko uztailaren egunean. 13an. Mhm. Hori da. Orduan, Bretosen lehenengo etapa hontan edo lehenengo urte hontan, pixkat, etxeko lanak pixkat berandu itxen ari da. Realak ointxe ipatu esun bezala irteerak bihar ditu bai ala bai, eta nik uste horretan daola ez, itxoitenean norbait ateratzen dan lehenengo altak itxeko. Bai, Nahi badozu ja, bai esan. ez, nik izan behar nuen, horren zain ari dela, ze azkenean, ez da erraza ere, ze errendimendu baxuko jokalariak saltzea, baina gero ere, nik uste dut, oraindik ez direla benetan fitxaketetan euneko egunean zentratu, Sergio Francisco ez duelako ikusi taldea oraindik. Osea, ez, Bai, ez jokalariak delako guztiz ezagutzen ditu, zautzen. baina oraindik ez daki ez du oso argi nola jokatuko duen edo nola nahi duen jokatza taldeak, jokalari batzuen postuak aldatu dezakete planteamendua Bai, ere, orduan horren zain ari da, ez? Eta bitartean, zaletuak pazientzia hori galtzen ari dira, eta itxoiten. normala da, ze guk ere nahi dugu fitxaketak ikusi eta gauza berriak, ez? Baina oraindik nik uste dut taldea ikusteko dagoela eta horren zain ere ari direla. Eta orain bai nahi baduzu gure lehiakide zuzenen fitxaketekin joan algara, ze beraiek bai fitxatu dutela ia da eta inbertsio interesgarriak egin dituzte. Bai, hori da, ointxe Sergio Franciscoekin amaitzeko, gisa da aste terdi edo aste bat daramatela entrenatzen, eta gaur adibidez jokalari garrantzitsu asko bueltatu direla, eta Mhm. euren lehenengo guna da. Orduan horretxik guztiz adoz esan dozunakin. Eta ointxe bai, hasiko gera gure, zuzeneko lehiakideekin, lau, ez, bost ekipo ditugu, bost talde ditugu, Mhm. guk uste duguna, aurten gure zuzeneko lehiakideak izango diazenak danak Europa jokatzen dute, bai Conference, bai Europa eta bai Champions. Orduan hori, lehenengua, Villarreal. Bai, a ber, egia da agian Villarreal edo Athletic aurten nahiko urrun geratu direla, Bai, bi aurretik dauz, bai. baina hurrengo urterako espero dugu gure lehiakide zuzenak izatea, ez? Villarrealekin hasteko, zuk esan duzu moduan, 16 milioi gastatu dituzte Alberto Moleirorekin, fitxaketa interesgarria, Las Palmasetik dator, eta gero Rafa Marinen lagapena utzi dute Napolesetik, hau da, milioi bat uste dute ordaindu dutela, bere lagapenarengatik, baina, defentsan eta zelai erdian, fitxaketa interesgarriak egin dituzte. Gero, egia esan, Villarrealek oso ondo saltzen du, eta hor, bi salmenta potente Bai, egin ditu aurten. bai alde batetik baena, Atletico de Madrilera, 55 milioi gehi gutxi gora bera beste bost, objetiboak lortu eskero, eta bestetik, Tiago Barri, Evertonera, 32,5 milioi gehi 5,5. Osea, Mhm. bixak batuta, ia 90 milioi. Azkenengo urtietan Villarrealek, lan oso ona itxen ari da
salmenta horietan, ez? Mhm. Jokalariak nahiko merke erosten ditzu eta merkatuko balio hori ba irukuizten ditzu. Salmentetan orduan, ba hori, lan oso ona itxen ari da Villarreal eta ba bueno, zifra hauekin ikusten ari gira, ez? Bigarren taldia Betis. Kasu hontan, Nathan eta Rorro Riquelme fitxatu ditzu. Egia Mhm. esan Rorro Riquelmen fitxaketa Realarentzat niri, bueno, gustuko nuan jokalari bezala, baina ikusita overbookina ba gixan esan beharrezkoa. Kasu hontan Nathan 9 milioi eta Riquelme beste 8. Bai, Riquelme bandako jokalaria, agian Realari ondo etorriko zitzaion profil bat, baina Betisek Bai, eraman du eta ondo egin dute, eh? Gero egia esan, irteerak izan dituzte, Jesus Rodríguez 20 milioiren truke Italiara joan da, Como taldera, eta Joni Cardoso, ba, 30 milioi ingururen truke dirudienez, ba, Atletico Madridera salduko dute. Orduan, jokalari garrantzitsua galdu dituzte, gure moduan, ez? Guk ere bai. Zubimendi galdu dugu, baina beraiek bai ekarri dituztela errefortzu horiek jada, ba, aurre denboraldira sartzeko Kasu hontan, ba, lehen bai lehen. Bai esan? bai, kasu hontan Jesus Rodríguezen kasuan ikusi dugu Betis, ba, bon, saltzeko bihar handixak kala, ze bere proiektu nagusietako bat etorkizunerako saldu inditzu, osea saldu indu, Mhm. ez? Ikusi dugu aurten Jesus Rodríguezen, ba, bueno, irrupzio hori zelakoa izan da, eta lehenengo, ba, bueno, taldia etorri da, eta eruan indu. Bai, guk ezingo genuke pentsatu ere, adibidez, Dani Diaz batek John orain, Martin, Jon Martin bai, batek ondo egiten badu lehen mailan, lehenengo udan hori da, saltzea, ez? Baina Betisekin, ba, bai gertatu da, agian beraien egoera ekonomikoa desberdina delako. Gero, jarraitzen badugu hori da. beste taldeekin, Athleticek Robert Navarro fitxatu du Mallorcatik, gainera, bueno, Libre, libre fitxatu du, ez du ezer ordaindu, bai, eta gero, ba, bueno, are gehiago, Nico Williams berritu du, hori fitxaketa bat moduan dela, ze denok uste genuen joan egingo zela. Eta bai. gero, Eta milioi asko dira gainera. milioi asko dira, eta gero beste bi talde daude, agian orain arte ez genituela sartzen gure lehiakide zuzen moduan, baina aurten Gure oso radarian ez ondo, zeudenez. oso ondo jokatu dutela eta Europako saria lortu dutela, Celta eta Rayo. Bai, Ilaiz Moriba, Ferran Jutgla eta Jonut Radu, atezaina Mhm. fitxatu dute. Moriba iaz, ja, ba, bueno, zeltan egon zan, eta denboraldi nahiko ona egin zuan. Bai. Barsatik atera zanean, pentsatzen genuen ja, bere, ba, bueno, karrera amaitxuta zehola, ez? Leizpik Mhm. genezuan, ba, bueno, etapa oso on bat bizi, baina, bueno, iazko denboraldian oso ondo egin zuan, eta datorren urtean Europa jokatuko du Zeltarekin. Eta bestetik, Jutgla, Champions jokatu duan, ba, bueno, jokalari bat da, aurrelaria oso ona, eta 5 milioien gaitxik nik uste errefortzu oso ona dara. Bai, eta talde hauek duten alde ona aurten, da, ba hori, erakartzeko orduan jokalariak, fitxatzeko orduan Bai, errazagoa dela Europaren aitzaki horrekin, ez? bai. Hor ikusi dezakegu, ba, Ferran Jugla bezalako jokalaria lortu dituztela, eta Raioren kasuan, adibidez, Luis Felipe lortu dute libre, gero bataila Esperientzia ere handiko jokalaria. hori da, bataila ere erosi dute milioi terdirengatik. Orduan, esperientzia handiko jokalariak dira, Europako aukera hori nahi dutela, ez? Beraien, ba, bueno, beraien karrera ere aurrera eramateko, eta Hori da. horrekin jokatu dezakete. Orduan, behin lehiakide zuzenekin amaituta, nola dago orain momentuan Reala, ez? Realak hainbat frente ditu irekita esango dugu. Lehenengoa, Igor Julio da, dirudienez, ba, oraindik fitxaketa hori prozesuan dago eta aperri bairen negoziaketa nahiko motela ari da izaten. Eta Bai, gero, sekretismo asko. hori da, ez, bueno, ez da informazio asko ateratzen, baina dakiguna hori da. Hori da. Eta gero, Eki Fernandez. Bai, azken hau, ba, bueno, lehengo astian aipatu genuen isa inda zehola, gero ostiralian jakin genuen, edo larun batean jakin genuen esetz. Orduan, bueno, badirudi bi jokalariak etortzeko goguak dakatela, eta Mhm. hori garrantzitsua da. Orduan, taldeen arteko negoziaketa hori aurrera eraman ezkero, baina lehenengo fitxaketak egiko ditugu. Momentuz ez dago ezerrinda, ostiralian gure lehenengo bueno, bai, aurre denboraldiko lehenengo lagun artekoa daukagu. Bi talde oso eukiko ditugu seguramente jokatzeko, eta bi Begira, zati edo bakarrik dauz. gehiago, eh? Orduan, jokala, Bai, bai. bai, orduan, gehi Sanseko jokalariak igotzen direnak, ez dakigula momentu zeintzu diazen. Begira. Baina, bueno, hori, jokalari garrantzitsuenak seguramente minutu gitxi eukiko dituzte, eta Sergio Franciscoren, ba, bueno, zalantzaren bat baldin badu partidu hauek
oso garrantzitsuak izango dira, erakusteko zetaz dien kapaz. Hori da, eta amaitzeko gehitu nahiko nuke oraindik aurrelariaren izena ez dela atera, ze aurrelari etorri Egia da. daitekeen, eta bigarrenik Sanserako ere oraindik ez dira fitxaketarik egon. Orduan, hor lan handia dauka Bretosek, lan handia dauka Sergio Franciscok erabakitzeko ze nahi duen ere, eta, bueno, ikusiko dugu ostiralean nola doan lehenengo partida, eta ea, bueno, bizi dezakegun hori zuzenean, ez? Hori saiatuko gera, bertara juten, zuzeneko haitxe, momentuz ez dakigu ezer. Baina, aztazkenean bueltatuko gera, informazio gehixokin, espero dugu lehenengo fitxaketa edo behintzat, zeu zer gehixo eukitzia Gaurdua da, ez? esku artean, ja, lusatzen ari gara gehixegi hau, orduan, hori, aztazkenean ikusiko dugu elkar. Hori da.